Sokaren mutur batean, lodosako ibaialde ikastolako bultzatzaileak, bestean, bianako familia bat, hiru belaunaldi ikastolatik pasadiren lehenengoa. Arane biloba! Bi muturrak elkartu eta denei egin diete gonbidapena. Arbartu, tira! Duela denbora luze, hartu genuen soka. Gaur arte, tenka egin dugu. Eta gaur, gizarte osoa gonbidatzen dugu, tira egitera. Gonbidapenari heldu diote inaugurazioan zeuden guztiek Nafarroako gobernuak barne. Goiburu erkin bat egiten du gobernuak, bultzada berean parte hartzen dugu, beti positibotasunez eta gure gizartearen anistasunarekin errespetu osoz. Bi ikastoletako lehen promozioko ikasleak eta euren familia komendu dituzte Euskarazko eskuntzaren alde egindako apustuagatik.